www.radiogorgia.info. Sortzen elkarteko horrematrikulazio kanpaina aurkeztu dugu. Egunon lelo nagusia izango duena, eta egunon ez da izango bakarrik horrematrikulazio kanpaina leloa, baizik eta bueno, urte osoan, urte osoko dinamikan nagusia izango duen leloa izango da, ez? Pasaren astean jai nazionala aurkeztu genuen, eta egunon leloa izango du ere. Eta bueno, eta hemendik aurrera ere familien artean euskararen erabilera sustatzeko beste dinamika baten barruan ere egunon hitza erabiliko dugu, ez? Baina bueno, esan duguna, matrikulazio kanpaina aurkeztu dugu. Azken urtetan egin dugun bezala hiru azpi kanpaina izango dira. Hoien artean lehenengoa, ez? Eta egunon lelo nagusia izango duena kanpaina orokorra deitu dezakeguna izango da, Nafarroa osorako. Eta hor, pues bueno, kartel ezberdinak eta bueno, euskarri desberdinak atera ditugu. Nafarro osoko ikastetxetan egiten diren ate irekin jardunaldietan, eta bueno, ez? Eta auzo eta herrietako kaleetan jartzeko, ez? Jartzeko eta banatzeko. Hor egunon hitzarekin erabili esan nahi duguna da euskaldunon artean gure seme alabak esnatzen direnean edo gure bikotea edo gure, ez? Gure senideak esnatzen direnean egunon hitza da erabiltzen dugun lehenengo hitza, ez? Egunon, euskaraz jakina da ez, oso erreza da, ez aigu korapilatzen ahoan, eta hori da bultzatu nahi duguna, ez? Euskaren erabilera ez bakarrik ikastetxetako lau hormetan, baizik eta ere familien artean, kalean, eta auzon, eta herrian ere, ez? Orduan, hori egunon hitzarekin jasoko ditugu gure ikastetxetara etorriko diren familia berriei. Bigarren kanpaina Sakanako herri eskolekin batera burutzen dugu, hor ongietorri Sakanako herri eskoletara da erabiliko dugun edo erabiltzen ari dugun leloa, eta gogoratu nahi dugu orain dela ja bizpahiru urte Sakanako herri eskoletan talde nortasunen inguruko buruketa bat edo talde hausnarketa bat egin zuten alde batetik, ez? Beraien, ez? Ongietorri emateko beraien bizilagunei, eta beste alde batetik gogoratu nahi dugu herri horietako eskoletan berrikuntza pedagogikoak txertatzeko ere aleginetan, ez? Hor ari direla. Orduan, pues bueno, ongi etorri horrekin esan dugun bezala, horrela jaso nahi dute beraien bizilagunak, ez? Hor herri horietako biztanleak eta belaunaldi berriak. Eta azkenik, orain arte deredua, orain dela bi urte arte deredua debekatua edo aukeratu ezin zen herrietan, kurtsu hasieran haizea dinamika abiatu genuen, eta haizea dinamikaren barruan aurrematrikulazio kanpaina hau, ez, burutzen dugu. Hor, kurtsu hasieratik, Tafalla, Loosa, Caparroso, Aio, Antzin eta Herriberriko familiekin lanean ari gara, hor kontaktuan gaude, eta bueno, hor urte osoko dinamika horren barruan, hiru lanildo edo hiru dinamikatxo izango ditugu matrikulazio kanpaina. Alde batetik hitzaldi informatiboak izango ditugu hor herri hoietan, bai Aion, Caparroson, Tafallan, Herriberrin eta bestelako lekuetan ere dereduaren inguruan, ez, dauden zalantzak eta zalantza galderak argitzeko, baina baita ere ja gogoratu behar dugu adibidez aurten, adibidez Lodosan, Tafallan eta Caparroson bigarren urtea da deredua dutela herriko eskoletan, orduan hori interesgarria izango da entzutea, ez, bertakoen esperientziak, bertako familiek eta irakasleen esperientziak, ez, ja dereduan dauden hoienak, ez. Bestalde batetik jolastailerrak egingo ditugu hor, jolastailerren hoien helburua da euskarazko jolastailerrak da familien artean ere euskararen erabilera bultzatzea jolasaren bidez. Hor ere, herri hoietan ere egingo ditugu egun hauetan zehar, eta azkenik, periodiko bat atera dugu, 2008 orrialdetako periodiko bat atera dugu kolorez, eta periodiko horretan jasotzen duguna da, esan dugun bezala, bertakoen esperientziak, ez, hor Tafallako bi irakaslekin, dereduko bi irakaslekin elkarrizketa bat aurkituko dugu, baita ere, Caparrosoko bi gurasoekin ere, Antzingo, ez, herri eskolaen inguruko reportaje bat badago ere, Herriberriko zinegotzi baten gutuna, edukin ezberdinak ere deredua zabaldu berri den herri horien esperientziak edo berriak ezagutzeko, ez?
Eta horrekin batera bukatzeko, no, eta lotuta matrikulazio kanpaina honetan gertatuko denarekin, eta familia hoiei, ez, esan dugun bezala, orain dela bi urte hasi ziren deredua, ez, deredua irekitzen, lortzen ari dute, poliki-poliki, ez, urtero, herri gehiagoetan ere, eta familia hoiei babes, gure babes amateko, eta soriontzeko aurten ere, besarkatu ekimena egingo dugu, ez, horra, herri berrin ospatuko dugu besarkatu ekimena, eta bertan egingo duguna da, esan dugun bezala, bai, ez, hor, eskoletan, ez, alde batetik, Nafarroako herri eskoletan deredua zabaltzen dituen familia hoiei babesa eman, baina baita ere, pues bueno, hor, herri mailan euskararen alde edo euskararen alde egin dituzten ere, pues bueno, tokiko administrazio hoiei ere sorionak ematea, ez? Orduan, pues bueno, aurrerago komentatuko botako dizugu berri gehiago ekimen honen inguruan, baina hau izango litzateke orain arte. Ciao, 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 ci